Euskara Saila ikas pedagogia zerbitzuak sortu du, lehen mailako ikasleek irakurtzen, ulertzen, idazten eta mintzatzen ikas dezaten, eta halaber, literatura eta euskal kultura ezagut ditzaten. Bigarren eta hirugarren zikloetako ikasle eta irakasleantzat egina da, eta ikasleen euskara mailaren arabera sailkatua. B1 mailara heltzea du helburu. Alabaina, programen arabera, sail elebiduneko ikasleek A2 maila lortu behar dute hirugarren zikloaren bukaeran, eta murgiltze sistemakoek B1 maila. Materiala euskara batetik euskara bostera antolatua da. Maila bakoitzari doazkion baliabideak sortu ditugu. Alde batetik, ikasleen eskuliburua eta hizkuntzaren aztertzeko tresnak, eta bestetik, irakasleen gidaliburua eta baliabide digital osagarriak. Anistasunari eman diogu garantzia. Irakasleek, beren ikaslei egokiak zaizkien jarduerak hauta ditzaten, eta ikasteko egoera anistuak eskaini.